Kaixo, Mikel Irizar naiz, hizkuntza berdintasuneko zuzendaria, eta mezu honen bidez jakinarazten nahi dizuet, kargoa utziko dudala justu urte bukaeran. Zergatik, ba, pila gastatu zaidalako. Nire pila adinekoa da, eta ez da 4.0 industrian indakoa, eta gastatu egiten da. Eta gainera, bueno, etxean izandako osasun arazotxo batek ere, ba, azkartu indit, erabakia eta epea baita ere. Baina, bueno, hori esan da, oso gustora hartu nuen kargua eta enkargua, eta oso konforme nago, oso gustora nago, denbora hontan egin dugun lanarekin askon artean. Uste dut, benetan, sortu direla baldintzak, euskararen biziberritze prozesuari bultzada indartxu bat emateko, txampa indartxu bat egiteko, orain arteko bidegurutze eta apalaldi eta krisi eta horietatik irtetzeko, uste baldintza sortu direla, iruditzen zait, niretzat privilegio bat izan dela eragiteko toki baten egotea, holako momentu garrantzitsu baten, eta hori eskertu behar diet, noski izendatu ninduten nahi, konfiantza izugarri eman ziaten, ere fitxake eta etza noikoa, espero dut bai gustora egotea baitare esperientzia honekin eta gehiagotan gertatzea olakoak. Baina, bueno, konfiantza handia eman ziaten hasieran eta konfiantza berretxi diate eta luzatu diate behar izan dudan bakoitzean, beraz, eskerrak eman dizkitaiei, baita noski nire zuzendaritza lantaldeari, batzuk ezautzen nituen zuzendaritzan bezero izan naizelako zuzendari baino lehen, eta hurbiletik ikusi dut ze kalitate profesional eta kalitate humano dagoen hor, eskerrak zuei, eman didazuen babesagatik, noski kabinetea ere aipatu behar dut, kabinetean bakoitza ama batena izan da azkenean pina eder bat uste dut indegula hor, eta harreman oso nahi izan ditu baita ere, aldundiko beste zenbait zuzendari, solaskidekin, gizatalde oso ona aurkitu dut hemen, baita beste erakundeetan ere, Donosti udala, Gipuzkako udalak, diputazioak, jaurlaritza, kasu honetan gainera Nafar gobernua, Iparraldeko Euskal Elkargoa, sare instituzional oso indartsua sortzen ari da euskararen herria antolatzeko, eta hori ere da beste emaitza itxaropentsu bat urte hauek utzi dutena. Eta azkenik eta bereziki, esker bero-bero bat eman nahi diot, gizarte euskararen gizarte erakundeei eta haien ordezkariei, errespetu handiz eta beti konplizitate handiz lan indugulako elkarrekin, eta hain zuzen dara konplizitate horrek eman ditulako aipatzen ari naizen emaitza horiek. Egoera berri baten gaude, txampa indartsu baterako aukera dago, pozik noa indako lanarekin, beraz, kargoa utziko dut, baino ez euskaltzaletasuna, eta bidean topo ingo dugu berriro. Mila esker, eta ez adiorik.